Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Kaixoko zentzuleok, iritsi da egun handia, iritsi da ia urtebete itxaroten egon ostean ostegun izena Tolosara. Gaurtik hasi eta asteartitara bitartean Tolosaren itxura erabat aldatuko da. Tolosa kolorez beteko da, doinuz beteko da eta mozorroz beteko da. Hemen atzean dugun udaletxeko balkoi nagusitik eguerdiko 12etan txupina botako dute eta orduan bai ofizialki hasiko direla 2016 urteko Tolosako inauteriak. Txupinazoa bota horreko momentuan aurkitzen gara, kontatu guztue, nola sentitzezate? Oso pozik eta motivatuta. Bai. Ze plan inauteritako? Pues lagunak inautea eta ondo pasatzea. Urtero etortzezate txupinazoa edo? Bai, urtero aurreko batzutan zubinok edatzen ginen, aurten lehena bat horri eta ondo. Aurtengoan ordu gertutik bizena izan dezue. Bai, bestela ez da zer ikusten eta ez da bizitzen ondo. Badakizu ez zuek zer dan plazan erdin egotea txupinazoa botatzuen momentun? Bai, oza, super ondo pasatzea eta hola, ondo. Prest zaudete ordun, eh? Bai. Bueno, hemen Tolosako mutiko martxoso batzukina, ozemuz zaudete? Ondo, inauteri ikasteko prest. Prest? Bai. Nola prestatu dezu gaurko eguna? Txiladoa jantzi eta hemen festa giroakin. Dena kampainapein jantzita zaudetela txilabakin? Ja. Bai, hola. Ze plan gaurko, aber, kontatu guztue? Ba, txarangan atzetik jun, eta... Txarangaztalek altzate? Bai. Salto asko iten dezu ezuek? Bai. Eta zezen zuzkoa eta hoi. Zezenak, barrakak... Bai. Bai. Eta mozorrok ja presta dituzue? Bai. Aurreatu aiteke? Esan dezakezu zertaz mozorrotuko zaten? Ikastolakin ateatzegea baserriko animaliz. Eta gero behatani ateatzegea txarangan. Eta zuek zertaz mozorrotuko zate? Ez esan mozorroa hondikan ez dezuenik prestatu? Asteartitan buceadores, eta Astelenitan ikastolakin, eta barazkiz. Ni saldunitan guandikan zait. Bueno, txupinazoa botatzeko ordu erdi eskas gelditzea. Nola aurkitzezate, nola topatzezate momentu honetan? Urduri, inoteri ikastekokin. Bai, askokin. Bai, Bateloikin aldezu gaur. bai, bai. Baina urrengo eguneko gogokin. Uste zaileu txilaba jantzita eta dena dukezuela? Bai. Zuek buzo aztezu jantzi. Ez, txilaba fritagoa, bai. Bai. Bueno, eta ze plan daukezu gaurko? Ba, ondo pasa. Txupinazta ikusi, gero pixka txarangakin taula, eta gero barraketa. Txistorra pixkate jamarko zu, Bai. Bueno, zuek ja berotuko zineten hain beste salto inda gero. Bai. Bai. Ja lehenengo txarangan doinuk eta ja saltoka. Bai. Gustoko aldezue txaranga? Bai. Oso gustukoa, bai. Gero ibiliko zate ez da txarangan atzetik, ze ibilbide ingoztu nondik enen ibiliko zate? Aldezarretik. Lehen kuadrilla bat edo pare bat txilabakin ikusi ditugu eta zuek buzoakin, petoakin. Bai. Ja, eske hauten Moda pasa. Lehengo urtean. Segia da. Lehengo urtean Nen moda pasa. buzoana. Bai, eta? Mundu guztia buzoakin zeon eta guain, jendea txilabakin. Igual jendea berriro lehen goituretara itzultzen nahi eta berriz txilabak azten hasi hau. Bai. Bueno, eta ze plan daukezu ez zuekin jauteritako, aber, kontatu? ba, gero goaz zezenak ikustea eta atxaldeen barrakatu. Bueno, Ander, inauterizaleko joan izendatu zaituzte aurtengoan, hori izango da Tolosar batentzat sari hau jasotzea. Bai, gainez, talde hau oso garrantzitsua izan da Tolosan, nik uste eskeneko 50 urtetan beak izan diala, ez dakit, aitzendari, nik uste bere atzitik ibili dira asko, eta oandikan, bere edadiakin da oandikan jarritu iteue. Nei duela 10 urteo eskatu zaten beraiekin ateatzeko, eta ni laguntzaile oso pozik ateatzen naiz beraiekin. Urtetik urtera inauteriak bizitut, urte luzez, eta aurtengoan ere inauteriak nola ez,
bizituz, agian beste postu batean edo beste izen batekin bintzat. Bueno, bai, baina, inauteriak betiko martxan jarriko dute. Gure taldeak egiten duna da, aldala ondo pasa eta inguruak ondo pasatze bali madue, posa denantzako, eta hori da garrantzitsuena. Ikusi besteik ez da inauterik zi importantek dian, Artur Mas Tolosa etortzeko. Bai, eta euskeraz ikasteko ere bai, Katalunian eta batipate ari euskal etxeak eta egiten, eta ikusten nuen hemen aukera oso ona zegoela komisio batzuk 3% lortzeko, eta Casteller bat ekarri dugu, eta 3% hori lortu dugu, ze orain dirutza asko gutxiago etortzen zait, ja ez naiz president, eta horregatik. Esan barrizun, parlamenteko president izateari utzi diozu jaetzea behintzat, denbora liberrak izango dut Tolosako inauterietan disfrutatzeko behintzat? Bai, eta hortaz aparte, hemengo zinegotzi batekin ja hitzartuta daukat, urrungo urten butifarra jarriko dugula ostegun giztenean. Butifarra edo espetek, hori konsulta bat egin beharko da, baina, bueno. Emantzai hasiera 2016 garren urteko inauteriei. Plaza Zarrean txupinaza bota berritan, kontatu guztu, zer modu? Ondo. Zerbutzko giroa izate aurkitzen? Bai. Saltoka ibilizate, inber dezuen? Hombre, bai. Inauteri hobenak, haue. Tengo? 2016. Beti abentzan hobenak. Regoia eta gustatu altzaizu. Bai. Ikusi zuek kastels bat montatu dutela. Gezurri asko, baina onda. Horren urten zuekin beharko zuelako bat. Bai. Nahi bai. Entrenatzen hasi beharko zuen. Hoi da. Bueno, txupinaza bota lertu da, hasi da festa. Bai. Oso errando. Bai. Kontatu, a ber, nola bizi izan dezuen momentua? Emozioakin. Emozio askokin. Bai, urduri jarri altzate. Ez. Ordun emozioa eta listo beste gabe. Bai. Gogo askotan. Txaranga hasia ja, batetik beste biltzen, zuek ze asmozte plan gaurko. Karamelo kartuta ero txarangakin. Ume txiki bezala zabiltzat ordun karamelo nazetik. Piskal, bai. Bueno, eta gero ze? Taberna eta pintxo bat jatea, zezen eta? Bai, txistarra. Gero zezen plaza, bai. Txistarra bat dut etorriko zegoen. Eta gero txaranga. Txupinaza bota berri, Plaza Zarran segitzen dugu, txarangak Tolosako alde zarretik barrena gabiltza, eta gu jende gehiagoren bila gabiltza, ea zer kontatzen diguten. Baina uteritzen mutazina, kontatu? Ondo, Bai, ikusten zaiteu motibatuta indartxu zaudete. Bai, kistongo indartxu beti. Lehen urtetik. Urte bat, oso nuzeitea. Nola bizizan duzue txupinazoa? Oso ondo, jendea, kiston ondo. Beroa, jendeak kinta beroa, baina ondotea. Salto pixkatin dezu, igual beroare horretik izangoa. Bai, baina balare beroa, hemen jende hartzen beti beroa. Mozorrok, prest? Bai. Eta, zaber. Hoi ezin da jakin ikus. Pistan ba? Ez. Oso... Hiru ez berdin, bat, bizten bat. Bi. Kuadrilla erdia eta erdia. Aserre hoze. Ez, baina, sinmaz, bakoitza gauza beste bat, eta... Bai, bata besteak indiko asake. Ondo pasa? Bai, berdin, hala baino. Bueno, 12 eta laurden txupinaza bota berri. Zemuz? Oso ondo. Nola bizizan dezue? Ondo, baina, pixkatza jazte jende asko bultzaiteu. Aplastatuta. Oso aplastatuta. Nik hemen txampainu sai hartzen, ez dakit, busti intzaituzten, ean indezuen, ozezen. Lehen urtera dut bota itzute, ote jaula...
Etorri aurretik ez zenuten trago bat emango, ez? Txampaina. Bate. Ja, ez duela, ez pasa. Bueno, ze plan gaurko, a ber, kontatu. Guaingoz txaranga zumbila hola, txarangara ezetik eski jende asko. Gero zuzenetan. Eta gero bazkaria. Taldu eta gero zuzenetan. Oiko iturai eutxiz behintzat, ez? Bai. Oia, zuzenak eta gero txaran. Bai. Askokoa dezu esalduko biltzea. Bai, asko. Eta gero jaz, zezen zuzkoa. Bai, baina. Beraz, egun guztiko plana jain da dut, ez du? Bai. Hase dira ofizialki 2016 urteko inauteriak. Ikusten dezuen bezala, txupina duela minutu gutxi lehertu da eta plazako jendea txarangaren atzetik Tolosako alde zarretik dabil. Guk ere hori egingo dugu. Pintxo bat jan, tragotxo bat hartu eta txarangaren atzetik saltoka joango gara. Gero arte! Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.